Hei, tos. Zehatzik berriz. Toita. Apa, kaixo. Apa? Hei. Kaixo. Importa zaizue mehatze bat naiz pixka dela. Ez, lasai. Bueno, bale, mila esker. Esigar mentek ilun baita? Lasai, nazen dakun eze. Mauta zeitu dute hemen. Sanet, egun guztian esila mozate, o nola, zeitu zuten? Bueno. Ez. Landare bezazat. Nola landare horrezat. Da. Behatzik dianean, landare bezazat. Ze? Landareo? Ez ikutu. Bueno, osto bat erorita daka. Igual... Ze hostia gertatu zaizu? Zer? Bueno, berriko, esan dizut ez ikutzeko gauzak. Ze hoski inen nik? Ixo, beira, gertatu gana zure horrezona. Tarantzukizuna zuk hartu duzu. Baina, Ikustezu kaja hori. Bamarrak estianean, bultzatu. baina zera. Kaja, bultzatu. Ez, oainik ez, 10etan. Bira, abixatu bezonek. Bueno, baina zera. Hola dia gauzak. Zuk izena? Nexa. Bale, da, exa. Ordu lanian, tokatzen den gauzete dugu eta dena ondo da. Dia, eta ez baitugu egiten? Nola ez ditugu ingo? Ez baditugu egiten... Holako gauzak gertatzea. Bai. Eta nituz naiz, Eta gu goi. Hala. Dia... 10etako 2 minuto. Prest. Osea, zuk abixatzean, kaja mutu horret. Bai. Baina zenbat? Metro bat, 20 zentimetro? Ez du importa za zientzia konkretu bat. Vale. Prest. Nola, presilizia ez da 2 minuto bat. Ba, bera. 3, 2, 1, Hostia! Oso ona. Esker, bueno. Bueno, baina oain zer? Oain batzik arte ezarraz. Tos, behatziak. Bai. Zer? Joder, bakarrik lagundu nahi, no? Ze hosti esan dizut. Uraz duztan jarratzea. Zure lan bakarra kaja hori mugitzea. Goi. Lagunen ezin bakarrik.
Ba, hola, ez da laguntzen. Ez da berriz dutuko. Bai, nahi zon guztiak, baina hain kanpai hostia irakau jotzeko. Ondo goa, lasai goi, intu golako gozaren, no? A ber, mira, ez dela ritu, ni ardu betuko naiz kanpaia jotzeaz. Ez. Tu sakunatuko da. Egonero, amaiketan, orgon jo kanpaiak, bale? Eta zeba ez da, A ber, hostia, ni jo dituet, baniko mondoko, ez? Ez, zure lan bakarra, kajoa egoitzea amarretan. Ja, 10 segundu barro da. Nola marzo, zintxe behatzeak zian. 4, 3, 2, 1, oain. Kontuz. Ondo inaztu duk esan. Ea, guazen jago batzanekin. Ja, maikabia. Ez dia. Ze hostia gertatzen, tio. Exa, lasai. 20 segundu. Nola bezen du, ointxe behatzeak ziala. Toz guen kanpaia prestatzen. Bera, jazta, nik ingot. Exa, utzi kanpaia zeon lekuan. Exa! Exa! Berriz! Zemaikak zian, justo amaikak, grabatu indet, ez dut ulertzen zati gertatu den hau. Esan dizut tusekin behar zula. Zertik ez diazu kaso egiten. Zakeri da. Zein pozioski importa uzen jotzen kanpaia. Asko, esan dizut, ikustezu. Bueno, zein godu telefononekin, ez etxin duko, ze hostia. Tus? Tus. Hostia, zein godu telefononekin. Xinera zimiana, hostia, zein godu. Zaki, nola zakizula. Zaki, a ver, hartzen da hostia hartatzen. Bela, jazta. Zein gertatu da hau, zein gertatzen. Tuz, landarea! Behatik segitu, landarea! Tuz, landare bezatu behar dugu, behatik dia! Tuz! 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 Betede! Tuz! Zein bat hau! ¡Qué hostia locura! ¡Joder! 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 ¡Goi! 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 Venga, tus goi, mira mi joder, métete,